kanporatu egin behar dugula, besteak ezagutu egin behar dabela gure lana, batzutan betzaten dugu rutina baten sartunda dagoela, eta ez dugu laitzen gauza berezirik, baina seguru nago gaur arratzaldean ikusiko dugu zela gauza berezirik. Eta gero, Iñaki Peña izango da gure lehenengo komunikazioa eta berarekin hitz egiten lan hau bat da bere masterraren ondorizua. Masterrak eta graduak ere, badakizu amaitzen dira zena lan bategaz, ikerketa lan bateaz, edo bibliografia revisio bat, edo bakotxak usten da dena, alde esperimentala behar da beki lanak, eta TFM horrek azkenean gelditzen dira hor deposito baten, edo gure ordenagailuetan sartun da. Eta idea modura zuek hemen zagozenak zabaltzeko zuen lankide eta masterak egiten badira eta TFM bateaz amaitzen badira, amaitu behar dira, lan horrek aldo guz aurkeztu olako ekitaldizetan. Besterik ez, idea modura izten dutzuet, ez da bakarri lanaen eta listatu batzuk. Ez, kanporatu behar duguz lana, alba dugu publikatu hobeto, eta alba dugu komunikazioa, osko komunikazio bat edo poster batei gure lana bestiak ezagutzeko eta oskalo balioko dutze beste batzuri, oso ondo, primera. Eta hori izan behar da, zientzia kanporatu behar dugu eta difusioa emon edozein bidetik, irratia, telebista edo honako jardunaldizetan. Bueno, hasiko gara, lehenengoko lana Iñaki Peña, lehen ezaguten modura, Arrasateko lankide batek aurkeztuko dau, eta batzutan minarekin lotuta heriotza betortzen da. Eta heriotza beste gauza bat dano pasako duguna, guk edo gure ingurukoak, eta askotan ez dugu jakiten nola onartu, nola aurrez egin prozesu honeri, eta Iñakizu honetan aditua zara, ikasten egon zara, orduan nahi dozunean etorri hona, eta eskertuko dugu zure lan entzutia. Eskerrik asko Maite eta arrastion guztioi, oso ordu komplikatuan, baina bueno, lan atipiko baten aurkezpen egin gotzuet, izenbura ikusten duzue, heriotzan eta dorban prozesuei buruzko trilogia dokumental baten analisi kualitatiboa. Hau aurreko hilabetean aurkeztutako mastera mailarako lana da, Kataluniako zeinketaren garritakoa, eta da eredu misto bat, ikerketa kualitatiboa eta formatu disertatibo bat. 3 dokumentalen elkarrizketen azterketa bat egin dut, eta osatu du bilaketa bibliografiko batekin. 3 hizkuntzatan egindako lana da, eta ikerketa galdera, zein ezaugarri komunak dituzte berezko eta ustekabeko heriotzek eragindako doluek. Orain errepasatuko ditugu hiru dokumentalak, lehenengoa ditzen da aurki hutsak, gaiak izan ziren minbizi eta beste gaixotasun kroniko aurreratuak. Esan bezala gaiak minbizi eta beste gaixotasun kroniko aurreratuak, heriotza perinatala eta suizidio jorratu benitu. Eta protagonisten aldian ikusten dituzue izen ezagun batzuk. Bigarrena, suminetik eta saminetik bakera, gai izan zen motivazio politikoko indarkeria, edo terrorismoa, eta 2 protagonista bakarrik egon ziren, Sandra Carrasco eta Blatz Etxana. Eta azkena mendian hil, hirian hil, mendiko istripuak alde batetik, eta bestelan heriotza ona definitzeko zera bat egin genuen. Protagonisten artean ikusten dituzue bai izen ezagunak. Metodologian aldetik enaz asko hemen sakonduko, baina eremuan euki genitun, 32 protagonista guztira, eta hortik 11 osasungile, eta bestelan 21 zenide edo lagun hildako pertsonena.
eta medikuntza narratiboan ariketa bat izan danez, ekarri ditut pasarte gutxi batzuk, baina, pixka bat ilustratzeko zertaz ari garen. Hemen dago Ramon Olazagaztin zera bat, ondo laburbiltzen duena lan honen espiritua. Azken arnasa, segundu erdi bat da. Gaizki lotutako aldamio bat, beste auto bat barkatu aurreratzen zure eskuinetik datorren zorro bat. Bapateko garuneko odolixuri bat. Inolako abisurik eman gabe, metastaziraino edatu den minbizirezko bat. Edo irrizada bat, elur jauzi bat, bapatean glasiarrean zabaldu den pitzadura bat. Orduan, 3 bloketan jaso genituen pasarte guztiak, heriotza baino lehen, heriotza eta heriotza ostian. Lehenengoan, heriotzari irabazteko, fantasia horretan, jaso gendun Jose Saramagon liburu honetatik pasartea. Imaginatu zer izango zen, bapatean heriotza desagertzea jendartetik. Inoiz ez hiltzeak zer suposatuko zuen. Zer esango zuten filosofoek, maisu maistrek edo erlijio buruek. Zer egingo zuten ospitaletan, ambulatorioetan, zaharren egoitzetan, hileta zerbitzuetan lurperatzen dira. Heriotza ez ikustia, idazkunen honekin aipamen hau, orokorrean hirian eta hiritarrok distraituago bizi gara heriotzaren aurrean. Zurrunbilarekin, estresarekin, azkargoaz. Zahartzea, hau da Inigo Zubergelan aipamen bat, zahartzean dolu txikiak egiten joan behar dugu, mugikortasuna galtzea, bidea galtzea, eta hori azkenean heriotza txikiak dira. Gaixotzea. Dolua ez da beti heriotzarekin hasten, kasu askotan, Alzheimerren kasuan gertatzen dena da, nortasuna galtzen dela, komunikazio galtzen da, eta despertsonalizazioa ematen da. Hemen minbiziarekin, oso gutxitan hauskatzen da bere izena beste hitz batzuk erabili hori dira. Gaixotasun bat izan ordez, bat baino gehiago izango baliera bezala. Minbizia izena duena, hain zuzen ere. Gero konklusioetan, aipatuko ditut, nola topatu ditugun Alzheimerrekin, minbiziakin eta estigmak, ez? Heriotzakin sartutako du Martinezena, egia da pentsioetan hiltzea guztiz desberdina da. Zainketa aringarrietan hiltzeko prozesua askoz landuagoa daukate. Zainketa intensiboetan prozesuak orokorrean gogorragoak dira, supitoki ematen direlako. Suizidean inguruan, Imanol Minerren interbentzioa, Igorren heriotza bere anaia ustekabekoa izan zen, kolpekoa. Bere erabaki hartu zuen eta bere buruaz beste egin zuen. Oso erabaki ausarta iruditu zitzaidan, ez dakit nik gai izan dut. Berriro Ramon Olazagaztikin, zergatik, galdera, ez? Heriotza traumatikoei buruzko galderak dira erantzunik gabekoak, hildakoen gaztetasuna kontuan hartuta. Baina erantzunik gabeko galdera berdinak dira, leuzemiagatik semea edo alaba galtzen dutenenak, edo ama gazte baten heriotza infarto batengatik. Hemen referentzia egiten ari gara mendiko heriotzekin, ez? Heriotza ona, definitzeko aleginean, Inigo berriro, heriotza duina norberaren balioak errespetatzen dituna. Eta jatdoloakin sartzen, klabea da maitasuna, ez? Eta Izaskunekin kontatzen gara, maitasuna maitasuna ugaltzeak min ematen dugu. Emozioa artetik, Marija Koetxeana, gure kulturan egia esan hobeto eramaten dugu haserre egotea, triste egotea baina. Dolu komplikatua, lotuta isolamenduakin, Izaskunekin berrio, isolamendu sakonean, tristezia handiarekin edo zure buruaz beste egiteko ideiarekin, adikzioekin, bizitza arriskoan ipintzen. Hau, generaldetik askoz maskulinoa da, orokorrean. Laguntzen ez duena, Sandrana, benetan beharra daukasunean jendea ez dago. Lehenengo egun haietan bai, jendeak idazten dizu, gutunak jasotzen dituzu, mundu guztiak esaten dizu, nirekin kontatu edo zein gauzatarako, lagunak, politikariak, hori guzti. Laguntzen duena, besteen mina lasaitzeko bide bakarra entzutea da. Biderren esaldia. Eta amaitzeko ondorioak esan bezala, estigma amakomuneko osagaia topatu gendun, zahartzearekin, minbiziarekin eta dementziekin lotuta. Eta arregeiago suizidioarekin edo terrorismoarekin. Ez dago presente heriotza perinataletan topatzen duguna da dolu baimenduta ez dagoen dolua.
eta ez dago presente mendiko istripuetan estigma. Eta mendiko istripuetan topatu duguna izan da epikotasun puntu bat, Euskal Herrian behintzat. Isolamendua eta nahi gabeko bakardadea mota desberdinetako heriotzek eragindako doluetan antzematen dira. Heriotzaren etiologia ez da faktore bakarra, heriotza ona eta trauma osteko hazkundea baldintzatzeko. Barkamena, eskerona, maitasuna eta errukia zeharkako balioak dira heriotza naturaletan eta bat-batekoetan. Eta azkenik zinemaren garrantzia azpimarratzea heriotzari aurre egiteko eta dolu egiteko. Eta nik animatzen dut lan hau jarraitzea trafiko istripuen ondoriozko erizotzak. Hurrengoa. Eskerrik asko. Galderarik ezer jarraituko. Beñat Alba, Bidasoa ospitaleko analisi kliniko zerbitzutik etorri da, eta berak eta bere taldeak ikerketa bat egin dabe, D vitamina beharrezkoa bada, ez bada beharrezkoa, nahi dozunean, aurrera, Beñat. Eixo, botiketatik haratago gaiaren berri izan nuenean, D vitaminaren moda berrian pentsatu nuen segituan, ziur naiz D vitamina pilula hartzen dituen norbait izango dugola denok inguruan, ezta? 2023an sukar preskriptibo bat izan zuen, justifikazio zientifikorik ez duena, 2022an 20 milioi errezeta baino gehiago egin ziren osasun sistema publikoaren kontura estatu mailan. Nire nagusi gai honekiko interesa helarazi nien, eta laborategian ikuspuntutik ikerketa martula egin dugu, denontzat hausnarketarako balio izatea espero dugu. D vitamina ezinbestekoa da kaltzea xurgatzeko eta hezurrak indartsu mantentzeko. Eguzkitan maiz eta denbora laburran egoteak beharrezko kantitatea ematen dio biztanlearen gehiengoari, kopuru txiki bat aldiz eta bidez eskuratzen da. D vitaminaren mailak odola neurtzen dira 25 hidroxi D vitaminan adierazten. Hala ere, ez dago 25 hidroxi D vitamina neurtzeko teknika estandarizaturik, urritasuna adierazten duten gutxieneko puntuak ez dira evidentzian oinarritutako prozesu baten bitartez ezarri, eta desadostasunak daude tratamendu hasteko erabili behar den maila serikoari dagokionez. 25 hidroxi D vitaminaren kontzentrazioak aldakortasun handia du urtaroaren, adinaren, azalpigmentazioaren zein elikaduraren arabera adibidez. Eta ezaugarri horiek kontuan hartu behar dira laborategiari analisi eskatzerakoan eta emaitzak interpretatzerako. Nazioartean gertatu bezala, Osakidetzan 25 hidroxi D vitaminaren determinazioek gora egin dute azken urteetan. Laborategiko proba eskatunetarikoa da. Gainera, aldi berean hazi egin da D vitaminaren gehigarren kontsumoa EAN. Orain arteko evidentziak ez du frogatu D vitamina neurtzak onura klinikoa duenik biztanlearentzat orokorrean, baldin eta sintomarik eta urritasun arriskuko faktorerik ez bada. Gizartean ordea gehigarriak hartzea ohitura zabaldua da, eta kontsumoaren hazkundeak determinazio kopuru handitzen du ezinbestean, ekintza biak justifikatuta egonez arren. Gurpil zoroan sartuta gaude, gora eta gora. Gure helburua, ikerketetan finkatutako erreferentzia balioak baliatuz, Gipuzkoako laborategietako azken 5 urteetako emaitzak berrikuste izan da. Horretarako D vitaminari buruzko ikerketak eta Gipuzkoako laborategietako datuak erabili dituzte. Hasteko, irudienetan lerro berdean adierazita EAN egin diren D vitaminaren determinazio bilakera dugu 2013-tik 2019. Zutabeetan D vitamina hirugarren kontsumoa, biak gorantza etengabean. Datu hauekin hasi ginen gure ikerketa egiten. 2019-tik 2023 bitartean aztertu dugu. Hauxe da laborategiko D vitamina determinazioen bilakaera. Pandemia urtea salbu gorantz segitzen du. Irudienetan Gipuzkoako laborategietako kudeaketa klinikoko unitateko esi bakoitzari dagozkion determinazio kopurua urtez urte. Guztietan gora eta gora. Adinaren arabera sailkatuta, determinazioen ehuneko 75 50 urtetik gorakoen artean izan da. Esika sailkatuta datuak antzekoa dira. Sexuari dagokionez, analizien ehuneko 71 emakumezkotan izan da. Esika banatuta antzera. Eta urtaroari begira ez da alderik antzematen. Esi guztietan berdintsu. Analisi hau egiten duten Osakidetzako laborategietako D vitaminaren erreferentzia balioak
aztertu ditugu. Eta xehetasunetan sartu gabe, ni neu harrituta geratu naiz aldeak daudelako. Osakidetzaren erreferentzia balioak ez datoz bat ikerketetan finkatutakoekin orokorrean. Laborategi bakoitzak desberdinak erabiltzen ditu. Horrek, D-vitaminaren gutxiegitasunaren prebalentziaren gainestimazioa eragiten du biztanleria. Begira ezazue kolore horia. Institute of Medicine erakundearen eta Donostia Ospitaleko egungo erreferentzia balioak alderatu ditugu, eta gutxiegitasun arriskuaren tartean nabarmen zabalagoa da gure laborategia. Hori dela eta, guk sanotzat emaitzen erena bakarrik hartu dugu. Erreferentzia balioak eguneratuz gero, Institute of Medicine bezala, sanoak bieren lirateke. Irudiak horitik berdera egiten du. Adinaren, sexuaren eta emaitzaren arabera sailkatuta, erreferentzia balioak eguneratuta, begirazin hobekuntza dagoen emakumezkoen emaitzetan. Baita gizonezkoen emaitzetan ere, begira. Bikoitza baino gehiago. Beste grafiko hauetan nabarmenago ikusten da. Fija zaitezte zutabe hori eta berdeetan. Emaitzek gutxiegitasunetik nahikotasunera egiten dute. Gehiengoa guztiz osasuntsu dago. Urtaroaren eta emaitzaren arabera sailkatuta, kontu berbera. Urteko edozein garaitan egiten diren D-vitaminaren analisietan eta alde handiago zudaz eta udazkenean, arriskuko emaitzak erdira jaitsiko lirateke. Horitik berdera. Horrek hausnarketarako aukera zabaltzen du. Gutxiegitasun terminoa oker uler daiteke. Biztanleriaren erdiaren eskakizunak beteko lituzketen mailei dagokiola. Alegia, gehientsunok dugun maila da. Gaizki ulertze horrek analisien eta gaigaren hazkundean eragina izan lezake. Ikerketa gehienek onartzen dute populazioan 97,7%-bostentzat 20 nanogramo mililitrotako kontzentrazio aski dela hezur oreka aproposa mantentzeko eta kantitate handian kaltegarria izan daitekeela. Pertsona heldu osasuntxoen artean ez dago odoleko D-vitamina neurtzeko beharrik. Gehienek nahikoa lor dezakete eguzki esposizioaren bidez. Ez da botika gehigarririk hartza gomendatzen. Kasu batzuetan bakarrik dira beharrezkoak, osteoporosia, malabsortzio sindromak, obesitatea eta beste kasu puntual batzuetan. Osakidetzako laborategietan 25 hidroxi D-vitaminaren irizpideak aztertzeko, aldatzeko eta bateratzeko premia dago. Erreferentzia balioak aldatuko dituztela esan didate nagusiek, ea horrela gehigarri gutxiago kontsumitzen diren eta ondorioz analisi gutxiago egiten diren. Kontua sakonago da ordea eta farmazia industriaren pisua arindu ezean zein ikusten dut konponbidea. Eta bukatzeko, irakurgaia gomendatzen dizuet gure osasun publikoa kontrolatzen duen industriaren eta medikamentuen gehiegizko kontsumaren kritika argudiatua da, eta uste dut hausnarketarako primerakoa dela. Eskerrik asko. Galderaren bat, desgatzen dutut, ikerketa honen ondorioz, zuen bateratu, datu bat, bateratu, adostu, eta gero gizartea osakidetzatik, hori izaten den divulgazio bat egin, zeruk evidentziak egiten dugu lana eta hori evidentzia. Eskerrik asko, bai. Lanaren izenburua da loaren kalitatea, narriadura kognitiboaren prebentzioan eta tratamentuan aztertu beharrekoan. Orduan loa ere aldo sartu goizian egon dira zen maien ingurua. Gure bizitza kalitate honekoa izateko zarra garen. Nahi dozunean nire. Lehenik eta behin arratsalde on denei eta eskerrik asko etortzeagatik. Ni kontatzera nijoa proiektu bat, ikerketa proiektu bat, Zita Alzheimer Fundazioan abian daukaguna, Pascual Maragall Fundazioaren diru laguntzaren bitartez. Guk Zita Alzheimerren daukagu ikerketa proiektua Zita Gogon izena duena, gero azalduko dizuet, baina gure helburua da narriadura kognitiboaren prebentzio botikarik erabili gabe. Bizi ohiturak aldatuz eta hortaz, orain egiten ari garena da, bizi ohitura horien barruan loa nola aztertu genezaken, benetako loaren kalitatea zein den, eta zer ezberdintasun dauden subjektiboki pertsona batek nola uste duen lo egiten duela eta objektiboki nola egiten duen. Jabetuko zarete ez daukala zerikusirik. Kontuan izan behar dugu, ez dagoela ezer loak eraginik egiten ez duenik. Hau da, gure hezurrak, aipatu dugun moduan, lo egiten dugunaren arabera, osasuntsuago egongo dira, ala ez, gure burua, gure bihotza, denak eragina dauka loarengan eta loa guztiarengan eragina dauka. Eta neurologiaren ikuspuntutik, bereziki azken urteotan garrantzi itzela ematen ari gara loaldien apneei,
Eta zeu ezazitearen urteak aurrera doazen heinean, geroz eta ohikoagoa da loaldien apnearen prevalentzia. Eta geroz eta ezberdintasun gutxiago dago urteak aurrera doazen heinean, gizon eta emakumeen artean. Eta esaten da, 125 baino gehiago izan litekeela 70 urtetik gogora izan lezakeena loaldien apnea moderatu edo larriaren prevalentzia. Zer dakigu, loaldiaren apneek eta baita ere beste hainbat arazok, zeinetan lo sakonaren portzentaia asko gutxitzen den, honek eragiten du inflamazio kontekstu bat burmuinean, baita ere hiperexcitabilitate neuronal bat, eta guzti honek ahalbidetzen du buruan edo errazten du amiloidea metatzea eta baita tau proteina metatzea. Eta hortaz, Alzheimerarengan eragin zuzena du, baina ez bakarrik Alzheimerarengan, baita ere zirkulazio arazoak eragin ditzazke, hortaz, bai, esango genuke narriadura kognitibo baskularra zen Alzheimerari loturikoentzako, loa aztertzea eta loa egokia hartatzea ezinbestekoa da. Eta ez dugu ahaztu behar, botikak gehien erabiltzen dienak, lo arina sustatzen dutela, baina lo sakona gutxitu egiten dutela. Hortaz, botikak orokorrean ez dira konponbidea. Eta zer da zita gogon proiektua hasiera batean abiatu dizuedana, Donostin 1000 pertsonentzako entsaio kliniko bat egiten ari gara, eta entsaio kliniko hortan 500 partaide joaten dira kontrol taldera, eta hori urtean behin egiten diegu azterketa bat, azterketa hori da azterketa neurologikoa, neuropsikologikoa, erresonantzia magnetikoa, auroleko analitika, eta baita ere egiten zaiona da aholku orokorrak osasungintzari eman. Beste 90% alderantziz joaten da osasun eskola batera, zeinetan hobeto jaten erakusten diogun baskulinari zentraren laguntzaren bitartez, erakusten diogu ariketa fisikoa egiten, erakusten diogu osasun sozioemozionala lantzen eta estimulazio kognitiboa egiten dugu, eta era berean tentsio arteriala eta kolesterola aztertzen ditugu. Eta horien barruan txandaka egiten ari gara azken 3 eta 4. txandetan loa aztertzen ari gara. Gure helburua 300 pertsonen loa aztertzea da. Nola aztertzen ari gara? Neurologiako bisitaren baitan, egiten ditugu beste gauza guztien baitan, Edward eta Oviedo galdetegia pasatzen ditugu, eta gero saioak egiten ditugu, galdeka sartzen dugu, aparatu bat, watchpad one izan aduna nola erabili behar duten. Eta zertarako eta baita ere astebeteko egutegi bat eramateko eskatzen diegu. Beraiek etxean gau batez egiten dute watchpad one honen registroa, FDA-ak onartuta dago 189ko fiabilitatearekin loaldien apnea detektatzeko, eta emaitzak aurrez aurre ematen ditugu alteratuak egonezke. Eta momentuz 206 partaide ditugu, libre unitatik, eta ikusi dezakegun moduan, partaiden bataz besteko adina 71 urtekoak dira, hauetako inork ez zeukan aurrez loaldien apnearen susmorik eta are gutxiago diagnostikaturik, eta ikusten dugu 151ak loaldiaren apnea moderatu edo larriak izan ditzazkeela, beti ere 111ko errore margenarekin, eta esperotako moduan gizentasunak badu eragina, baina ez alderantziz beste hainbat faktorek. Bai aldiz, kaide dementzia indizea da kriterio bat estudio honetan sartzeko, eta horrek badu eragina, bertan tentsioa, kolesterola, gizentasun maila eta baita ere ikasketa maila kontuan hartzen dira. Momentu honetan aurkezten dizkizuedan datuak dira egoera kognitiboari dagokionez eta ikusiko duzute hemen ez dagoela aldaketarik azkarretan, baina bai alderantziz aurreratzen dizuet test azkarrak ez dutela ezertarako balio sintomak dementzia fasean ez daudenean, eta hortaz bestelakoetan agian ikusiko dugu. Eta gero, subjektiboki eta objektiboki aztertzen dugunean, jendeak uste du egunean zehar ez daukala logura handiegirik, eta igual du apnea arinak, apnea moderatuak edo apnea larriak izan, alderantziz objektiboki aztertzen dugunean, bai garbi eta garbi ikusten dela lo sakonaren portzentaia nabarmen gutxitzen dela eta lo sakon hau ezinbestekoa da hurrengo eguneko errendimendu kognitiborako eta baita Alzheimeraren arriskua gutxitze aldera. Eta ez dago inongo korrelaziorik, inongorik, nola uste dugun lo egiten dugula eta apneen indizearekin, nola uste dugun lo egiten dugula eta loaren efizientziarekin, zenbat esnaera ditugun eta are gutxiago oraindik esnaera horien minutu. Hortaz, ondorio moduan, loaren nahasteak gutxi diagnostikatuta daudela garbi daude, gaizki hartatuta daudela, eta noski loaldien apneari ez zaiela ematen behar adineko garrantzia, eta ziurrenik ikusten ari garenarekin ezinbesteko izanen da loari eta batez ere loaldiaren apneen diagnosia hobetuz, berauen tratamentua hobetzea, eta horrela, azken finean, pertsona horien dementziaren arriskua gutxitzea. Eta pentsatu behar duguna da, Edward eta beste horrelako eskalak askotan erabiltzen dira praktika klinikoan ez daudela baliozkatuta 65 urte bitarteko pertsonengan, eta era berean, azken finean, ez dutela ondo neurtzen guk aztertu nahi duguna. Hori da, eta eskerrik asko.
lan sakona, oso ondo estrukturata, eta gure aldetik pozik, hemen jagozalako, azaldu dozulako zure emaitzak, eta besterik ez jarraitu bide honetik. Eta horrengo baten, beste arlo bat, dementziako beste arlo bat ekartzen baduzu, pozik egongo da gizarte osoa. Eskerrik asko bide. Leto daiteke. Bai, zelan ez. Bai. Loaren asaldurak diagnostikatzeko Euskal Amarillo personalak kontatzen duena edo uste duena eta aparatuari jarrita neurtuta inbeste detektatzen baldin bada ze proposatuko zenukete gehiago egitea proba horiek? Kontua gu horren aztertzen ari garena da, ea ezberdintasun handiak dauden 60-70 urtekoen bitartean. Ikusten zein den profila, benetan gehitu egiten duenez, froga hori egitea era ez. Froga ez da bat ere garestia, eta nahiko erraza da, hori bai gero behar da norbait manualki rebisatzeko. Baina denbora eramaten du. Gure proposamena da, ez gehiago kontatu zori urrengo urratxo orain egiten ari garena, alteratutako guzti hauekin ni bisita egiten diet, eta beste eskala batzuk frogatzen ari naiz. Ez dienak bi hauek, eta ikusten ari naiz zein den egokiena dena. Ziurrenik Berlin eskala edo Stockbank erabiltzeak askoz ere zentzu gehiago izango du hauek erabiltzea baino. Ze ikusten ari garena da, ez da ez ohikoa izan nekea referitzen duten eskalak askotan lotura gehiago dutela. Eta beti ere diskriminatu beharko litzakeela loaren kasuan aztertu behar dugunean subjetiboki antsietatea eta depresioaren eskalak pasatzea. Korrelazio gehiago dauka egoera animikoarekin, izatez loaren kalitatearekin baino. Hori da proposamenetariko bat, aztertzen ari garen, orain egiten ari gara banan-bana, beste eskala batzuk pasatzen ari gara, profila ikusten zinetan mesede egon litekeen ala ez, eta baita ere zetesan, baina balioztatzen ari gara, bai poligrafia bitartez, eta baita polisomografia bitartez emaitza hauek ikusteko, eta ez da gure etzego 99% fidagarritasuna ateratzen estatu batuarrei eta israeldarrei bezala, baina 75% gorakoa behintzat bai, momentuz dauzkagun datuekin. Eskerrik asko. Hurrengoko lana aurkeztuko da Ana Catalina Sánchezek. Erizaina da, eta bere lanetik ekartzen garen emaitzak aurkeztuko dira. Azaldean, eta gure lana, bizitako zainketak, ekografoaren erabilera autonomoa, prebentzio neurri gisa. Gure lana botiketatik haratago, prebentzioan oinarritu dugu. Prebentzioa dugu baliabide garrantzitsua erizaintzaren zainketa egoki eta efektibo batzuk eskaintzeko. Ekografoaren erabilera gero eta zabalduago dago osasunaren zaintzan lan egiten dugun profesionalen artean. Erizainok gero eta prestakuntza hobeagoa eta gaitasun handiagoa dauzkagu, eta beraz gu ere ekografoaz abiatuta onurak eskaini dizkiogu gure pazienteei. Ekografiaren erabilera kontutan hartuta, erizainok prebentziorako egin dezakegun aurrerapenak ikertzea eta aztertzea izan da gure lanaren helburua. Eta baterako baliabide ezberdinak erabili ditugu. Metodoari dagokionez, bilaketa bibliografiko bat egin dugu, bilatzei garrantzitsuenetan. Kuideen, PubMed, Corral, Cinejal, eta gure galdera hau izan da. Erizaintza zainketa hobeak eskaintzeko, prebentzio neurri gisa erizainaren ekografiaren erabilera autonomoa egokia da. Pikontza antibioiarekin, erizaintza zainketa hobeak, ekografoaren erabilera erizainaren eskutik internetu bezala, eta emaitzak prebentzioa lortzea. Izagoak, erizaintza, zainketa, prebentzioa eta ekografia. Tamezkerrena, nozi, prebentzioa ultrason. Erabilitako filtroa aipatzeko, publikazioa 10 urtetan finkatu dugula, hizkuntza gazteleraz eta ingelesez, eta testuaren eskuragarritasuna, testu osoa doan eta laburpena. Orduan, bilaketa egin ondoren,
54 artikulu eskuratu ditugu, eta laburpena leku ondoren, gure galderari ondo egokitu ez, edo kalitatezko kriteriorik ez zituztenak, aztertu egin ditugu. Eta emaitza bezala, ikusi dugu erizainek ekografoa erabili dezaketela pazientearen arlo desberdinetan, prebentziorako arlo desberdinetan. Eta, horien artean, hauek dira erabilera batzuk. Maskuria baloratzeko, zizta bat egiterakoan kategorizazioa zaintzen arteriala izan da, zuntak eta interala egiterakoan, barneko fistula arterio berosaren balorazioa egiteko, kasu honetan aurretik edo zizta egiterakoan ere erabili daitekeela. Erabilia hauenak prebentzioaren barruan sartzen dira, ekografoa erabilita komplikazioa gutxitu daitezkeelako. Maskuriko ekografiari buruz, prebentziorako ekintza ezberdinak egin daiteke. Germo kopuruaren balorazioa, germo erretentzioa akutuan, adibidez, maskuriko edukiaren balorazio bat egiterakoan, koaguloa, piuria, hematuria zehazteko, edo maskuriko zundaketaren sartze egokia baieztatzeko, zundaren puxika ikustea. Gero, germo kopuruaren balorazioa murgilduta, honako hau aurkitu dugu evidentziaren artean. Aldakako protesiaren kirurgia baten bakuntza ostean, germo erretentzio akutua gertatu daiteke. Anestesia eta komorbilitatea medio. Eta horrek germo infekzioa sor dezake. Beharrezkoak ez diren zundaketak egiten baditugu. Eta hori zehazteko asmoz, geroz eta protokolo gehiago dute. Justifikatuta daude zundaketak egiteko bakarrik. Eta pausua, balorazio pertsonalizatu bat egin behar da, ebakuntza ostean, lehen biziko 4-6 orduetan pixi egiten duen ziurtatu, eta ez badu pixik egiten, ekografia bat egiten zaio pazienteari. Frekuentzia basuko konbez zunda erabiliz, bizkarreko posizioan jarri, gela eman, eta transduktorea pubiz gaineko puntuan jarriko dugu, 60 gradoko angeloarekin. Ekografoak ematen du zenbateko volumena dagoen maskuri barruan, elipsoidearen formularekin eta neurri desberdinak kontutan hartuta. Zeharkako diametroa, luzetarako diametroa eta aurregoiko diametroa. Kontutan hartu behar da maskuriaren bienezko volumena eta forma desberdina dela gizonezkoetan eta emakumezkoetan. Eta maskuria beteta dagoenean, irudia nekoiko bat ikusiko dugu, erabat beltza eta horrek izango dugu likida dagoela. Irizpide bezala, 100 mililitro hartuko dugu kontuan, ez bada 100 mililitrora heltzen edo eta ondo ezik ez badu, zai egon genezake, eta 100 mililitro baino gehiagokoa bada, zundaketa egingo dugu. Justifikatuko genuke zundaketa egitea. Eta, lan egin ondoren, ondorio bezala, erizainok pazientearen segurtasuna bermatzeko lan asko egin dezakegula, gai garela ekografoa bezalako tresnak erabiltzeko, eta gai izateaz gain, beharrezkoa dela erizainok formakuntza berezi izatea, eta hori bultzatzea, erizaintza gara da. Eskerrik asko. Erizainak ahalmen hori daukazuela, gogua ikasteko, eta Susagoz deba barrenan etxeko hospitalizazio taldean, eta orduan kometa duguna Baskarian ekografo bat, aldo eraman, etxe batera, etxean eraman, etxera, eta orduan pazientiak bere etxean dauko tratamentu guztia, seguridadeak, bai berarentzat, eta bai lana egiten da benarentzat. Ansiedade gutxiago eta lasaiago eta gehiago disfrutau lanagaz. Jarraitu eta hurrengo baten emaitza gehiago ekarteko. Batxalo bat. Baraz neiz, hau da lan bat kolaboratu da bena unibertsitate, Zaragotzako unibertsitatea, gure Euskal Herriko unibertsitatea eta Miguel Hernández. Eta hitz egingo dau haurren garun paralisia garaiz detektatzeko eskala eta tresna eraginkorrenek berrikuspen eta mekanizmo. Ez.
Nahi dozu ginen Alicia? Eskerrik asko. Arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrik asko aurkezpena gaur zuekin partekatu ahal izateko. Ni fisioterapeuta pediatrikoa naiz eta arreta goiztiarra lan egiten dut dela 8 urte. Orain Durangoko zentro batean nabil lanean eta aldi berean doktoretza egiten ari naiz Itziar Luzarriol eta Mari Carmen Billo Navarroren eskutik. Esan dudan moduan, aurren garun paralisia garaiz detektatzeko eskala eta tresna eraginkorrenen berrikuspen eta meta-analisiak berrikuspen sistematiko bat ikusiko dugu. Hasteko, garuneko paralisiak mugimenduaren, garapenaren eta posizioaren nahasmendu iraunkorren multzo bat deskribatzen du. Alterazio ez progresibo hauek umeen jarduera mugatzen dute. Eta nahasmendu motorrekin batera, sentikotasunaren, pertzepzioaren, kognizioaren, komunikazioaren eta portaeraren alterazioak izaten dira bat. Gaur egun, osasunaren mundu erakundeak eta funtzionamenduaren, desgaitasunaren eta osasunaren nazioarteko sailkapena ezgaitasunaren kontzeptua gero eta gehiago zabaltzen ari du. Momentu honetan, mugapen funtzionalak gero eta gehiago kontuan hartuz. Funtzio motoren lodiaren sailkapena 5 mailetan sailkatzen ditugu. Eta gu fisioterapeuta moduan ez dugu mugimenduaren kalitatea bakarrik begiratzen baizik eta umeak beren jarduera egin ahal izateko behar dituzten egokitzapenak kontuan hartzen ditugu. Diagnostiko goiztiarrari dagokionez, umeen garun paralisia goiz detektatzea garapenaren lehen etapako garunaren plastizitatea aprobetxatzea ahalbidetzen du, interbentzio terapeutikoaren eragina optimizatu egiten du, eta funtzionaren aurreikuspena eta bizi-kalitatea nabarmen hobetu egiten du. Hori dela eta kalitatezko ebidentzia beharrezkoa da zientzian oinarritutako eskalak erabili ahal izateko eta zehaztu ahal izateko. Beraz, gure helburua berrikuspen eta meta-analisin berrikuspen sistematiko bat egitea da, garun paralisia goiztiar diagnostikatzeko eskura dauden tresnak ezagutu ahal izateko eta diagnostiko buruzko aurkikuntza nagusiak laburbildu ahal izateko. Gure berrikuspen sistematikoaren metodoa Prisma 2020 estandarretan oinarrituta da. Bilaketa, partner eta web sciencean egin dugu. Aurren garun paralisiaren diagnostiko goiztiarra egiteko tresna eraginkorrenak aztertzen dituzten berrikuspenak eta meta-analisiak sartu ditugu barne. Eta berrikuspen hauen kalitatea AMS tarbiaren bidez ebaluatu dugu. AMS gehienetan kalitate ertaina eta altuago dituzten ikerketak sartu ditugu barne. Gure fluxu diagraman ikusi dezakegu hautaketa prozesua eta amaieran sartutako ikerketak 3 izan dira. Emaitzak taulan ikusi dezakegu, 5 izan dira eskalak fidegarritasuna neurtu ditugun eskalak. Lehien bat, lehenen urtean zehar diagnosi goiztiarra egin ahal izateko. Alde batetik, General Movement Assessment eta Hammersmith Infant Neurological Examination dira sentikotasuna handienak izan dituztenak lehenengo 6 hilabetetan. Konkretuki General Movement Assessment seinale goiztiarrak detektatzeko oso baliagarria da arrisku handiko jaio berrietan, eta Hammersmith Infant Neurological Examination oso baliagarria da 3 hilabetetik aurrera. Beste aldetik, Infant Motor Profile xehetasun handia du kontrol posturalean eta motrizitate finean neurtu ahal izateko, eta Alberta Infant Motor Scale sentikotasun gastu txikiagoa du. BI3, azkena daukaguna, gehiago erabiltzen da diagnosiak baieztatu ahal izateko edo epe luzerako jarraipenak egin ahal izateko. Gure emaitzak dagokion bibliografiarekin eztabaidatzen badugu, esan dezakegu haur garun paralisiaren detekzio goiztiarra lortzeko historia klinikoa, neuroirudiak eta ebaluazio neurologiko eta motoren kombinazioa da egokiena. Egia da diagnostiko goiztiarraren bidez esku hartze goiztiar eta intentsiboagoak garatu daitezkeela, eta kalitatezko argitalpenak bakarrik kontuan hartzea oso garrantzitsua da. Gure ondorioak orduan, General Movement Assessment eta Hammersmith Infant Neurological Examination ebaluazioak neurologiko eta motoren eskala eraginkorrenak direla ikusi dugu, diagnosi goiztiarra egin ahal izateko, bereziki ume jaio berrietan. Tresna hauekin garuneko paralisiaren seinaleak goiz detektatzea ahalbidetzen dugu. Lehenengo 6 hilabeteetan eraginkortasun oso handiarekin. Tresna hau teknologiaren bidezko ebaluazio neurologikoa egin ahal izateko etorkizun handikoa da, baina ikerketa gehiagoren beharra dago. Beraz, formakuntza egin dituzten profesionalak bakarrik pasatu dezaketela. Eskerrik asko eta zuen galdera izan. Eskerrik asko zuri Alicia.
Deseatzen dugu zure tesia bukatu, Eskerrik asko. publikatu eta zure emaitzak honek hartzia beste urteren baten. Eta, gaur goizean esan dugu dementzia bat, familia baten katastrofe bat dela, baina honako diagnostiko bat be bai. Eta zenbatek arinago egin, gauzak arinago onartuko ditu familiak, eta umearentzat badan izango da onura. Galderaren bat badaukazue, Alicia prest erantzuteko zebera da honetan aritu. Bai, ikerketa egin dozulako eta bai, fisioterapia lanian, suposatzen dut, ume honekin eta gazte honekin zabitzen. Bai, 0 eta 6 arteko umeekin. Bai, oso ondo. Oso ondo zegana behar gabe, nire lanean ikusten dut paralizia daukena hori. Janari jadana da biguna, txantxarra arasuak, ezin dugu garbitu ondo, ezin da beirentzi ondo, daukago hori ahozko okulsio arasuak, gaina horregizan, logopedia bat egin zaila da, beharrezkoa baina zaila, eta orduan, oraindik lan asko daukagu lantzeko, eta detekzio garaiz detektatzen dira zen gaixotasuna beti hobeto egingo dira. Eskerrik asko. Zuen. Nahiko zunean, Ander. Arratsaldeon eta eskerrik asko etortzeagatik. Nik bi kasu kliniko azalduko ditut. Beste kasu klinikoaren idazle bat ezin izan etorri, beraz nik aurkeztuko ditut biak. Zenbat eta gehien saiatu nahi laburtzen, eta ez aspertzeko zuei. Nahiko zunean, Ander, eta jarraipenean lan bideo. Norbait edakian zaitzen dituzten diren dugu. Lehenengo kasu klinikoa bada, trigeminoaren neuralgia. Eta zer da hori? Nahasmendu neuropatiko bat da, non nerbio trigeminoa inerbatzen dituen eremuetan min izugarria nabarmentzen dena. Trigeminaren minarekin lotutako mina askotan sentsazio sastada izugarriko moduko bat izaten da. Eta horrela deskribatzen dute pazienteek. Eguneroko jarduerak ezin ahal izan egitera iritsi arte. Bizikalitatea asko edo nabarmen murrizten da, eta naiz eta prebalentzia nahiko baxua izan, emakumeetan handiago da eta 50 urtetik gora ondik eta gehiago. Kasu kliniko honetan, 86 urteko gizonezko bat daukagu, eta 4 hilabeteko evoluzio bat eduki du, non mina hasten zitzaion, eta ezin izaten zuen janbez. Azterketzean, oraindik eta min gehiago sentitzen zuen, eta hau barruan dana normal ikusten zen, orduan radiografi bat eskatu genuen. Lehenengoko radiografian ez zen ezer ikusten. Beraz, ortopantomamografia bat eskatu genuen, eta imagen beltz bat ikusten zen. Beraz, CBCT bat eskatu genuen, eta CBCT-an nerbioaren inguruan, nerbio trigeminoaren inguruan, imagen beltz bat ikusten zen. Beraz, radioresonantzia bat eskatu genuen. Erresonantzia magnetikoan, bosgarren nerbioaren profilarekin kontaktu neuromuskular bat zegoela ikusten da, eta baina pazienteak ez nahi zuen ebakuntzarik eduki. Beraz, honen diagnostikoa izan zen neuralgia postarpetiko bat, eta zefalea handiekin. Non hainkaik egiten zuen bere maxilarrean, eta ez zuenak ezebez mina bajatzen. Antikonvultsioekin
zeozer bajatu zen eta toleratu ahal izan zuen. Hau da, oskarbamazepina eta karbamazepinarekin. Hau da, lehenengoko kasua. Gauza da nahi izan, neuralgia trigemikoa, egotenila askotan paziente bat da, bueltaka dabilena, mediko batetik bestera, artista bat bestera, eta ez dakizu zenbat, ez dago kasu askorik, baina zenbat endodontzia egin dira zen, ez dira zenak egin behar izan, konfundituta diagnostikoa. Edo aginak atera. Edo aginak atera. Bat baina gehiago. Arazoa agin bat izan daitekeela eta azkenean agin barik eta arazoa jarraitzea. Eta maxilora joan, neurolora joan, bueltak emoten eta azkenean berandu. Berandu eta bizikalidade txarra pertsona horrek. Jarraituko dugu hurrengoko kasu klinikoagaz, hau da, aho beroaren sindromea, prebalentzi gehiagoko gaixotasun bat, nahi dozun dian alder. Bueno, hau da, emaitena esan duen modura, bigarren kasua bada, kasu kliniko propio bat, ikusi genuena, eta da, aho suminduaren kasu kliniko bat. Eta zer da aho sumindua? Mian edo ahoko edo mia inguratzen duen mukosetan, edo ahoko kokapenen baten, berotasuna eta erredura sentsazioa duena. Normalean populazioetan emakumeetan izaten da, 7 emakume gizon bakoitzetik eta zenbat eta zaharrago gehiago. Kasu kliniko honetan, 48 urteko emakume bat iritsi zitzaigun kontsultara eta ahoko minarekin. 8 hilabeteko evoluzioarekin. Mina iraunkorra zen eta ez zitzaion inorei irradiatzen eta ez zituen aginik galderak sortzen zitzaizkigun. Miaketeatan guztiz normaltasuna ikusten genuen eta beraz aho suminduaren sindromea diagnostikatu genuen. Diagnostiko diferentzialerako aho sumindu sindromea eta tratamendu osteko eskualdeko min konplexuaren sindromea barne hartu zituen. Eta triada klasikoa izaten da aho sugar jarraitua, disbiusia eta xerostomia. Eta baita ere, mingain puntan, min edo gorritasuna adinen kontra txokatzen dutelako ia bajatzen bazaien. Eta honen eztabaida bada SBak paziente ohikoetan emakumeak edo peri edo postmenopausikoetan izaten dela normalean eta zenbat eta polimedikatuago izan eta konpromiso psikologiko handiagoa prebalentzia handiagoa dela. Honek duen arazoa da ez dagoela protokolorik arazo hau ondo tratatzeko eta ez dagoela jakintasun handirik gaixotasun hauetan. Beraz, honek ekartzen dituen arazo gehienak izaten direla pazientea dentistara joaten denean edo bere klinikara ez sinestea pazienteari edo sorotasun bat pentsatzea izatea. Adibidez, gehienetan konpromiso neurologiko bat edukitzen duten edo arazoren bat, pentsatzen dugu inventatua dela, baina ez. Beraz, honen tratamentua antidepresiboekin zer hobetzen da, baina airean da. Eskerrik asko, Andre. Galderaren bat, ezer daukagu. Síndrome de indizena gaztelera zen da? Síndrome de boca ardiente. Síndrome ardiente, baina entzulera ez dago oso argi, oraindik hori begiratzen dago. Oso literatura gutxi dago honi buruz euskerako. Idiopatogenia ez dago argi, orduan tratamentuak ez dago argi, bateri ondo zuten jakona beste bateri ez doia ondo, orain urtiak ez eipagun ezer, ez ekigun ezer, orain ribotril, clonazepam erabiltzen da, baina nire askan emeko denporitan gertatu jaten aia badatozela ja ribotrilega zeuren presbiden, orduan esaten zu zer emango dutzaton egin. Orduan, amitriptilina erabili da emaitza txarrakin,
eta azkenengokoa da kausaizina formula magistralen bidez. Eta, bueno, psikoterapia bat bai beharrezkoa izaten da. Baina, bueno, anamnesia asko hitz egin behar da pazientearekin, entzun, ulertu, empatia asko, eta dira paziente batzuk hor daukazu zena zurekin beti. Hilebitik hilebitera hor dagoz. Zer egingo dugu, zer ez daki zer, gehitu ribotrila, bajatu ribotrila, atzetik beti dago ansiedade, depresio, arazo batzutan onartu bat askotan ez, eta, bueno, ez da paziente erreza. Eta diabetesa, gaixotasun txar hori askotan azpian dago, antihipertensiboak bai, eta lorazepana goizean komentadoguna barra dabil. Orduan, bueno, askotan ikusten dut da gaixotasun bat denen artean eraman behar dugula, psikiatria, psikologo, familia medikua, odontologuak, hortik. Baina, bueno, merezi dabe zerbait gaixo honek, txarto pasatzen dago, eta batzutan gabaz, batzutan goizian, ez dago ordu bat, danak oso ezberdinak dira. Txistu falta batzutan egoten da, baina gero topatzen zara, 50 pikuko pertsona gaztiekin, oraindik ez dago zena menopausen eta bokardiente badauke. Esaten zu, zeraitxik hau, zeraitxik ez da, bueno. Oraindik nipentzateot asko dagoela ikertzeko eta protokoloak falta dira, eta gida klinikoak falta dira, gaixotasun honetan, eta nik uste dut ja familia medikuen artean nahiko zabaldu dela bokardientean, nik ikusten dut historietan ja identifikatzen dabela. Eta, bueno, jarraituko dugu, ostiral arratzaldia da, eta gauza tristeetan ez dugu pentsako, animoak hartuko dugu, eta urtengo gara kanpora, poster batzuk daukaguz, lankide batzuk posterrerara egin dabe, oso ondo, eta ondo iruditzen baiatzue, autoriak mesede zurbiltzia eta pizkatxu bat azaldu, lasaitasunagaz eta, bueno, guztuagaz. Azkenean lankidea gara eta laguntu edo.